Dakizuen bezala, azaroaren 10 hauteskundetarako Kongresuko eta Senaturako hautagaitzak berresteko botoa eman zuten atzo EH Bilduko inskribatuek. Mahai politikoaren proposamen bat izan zen, berreste hori, oinarriak berretxe egin ditu, eta orduan, apirileko hauteskundeetan hautagai izan ginenok, berriro errepikatzen dugu, eta azaroaren 10ko hauteskundeetan, aurpegi berdinak egongo gara. Egia da, legegintzaldi laburra izan dugu, eta aukera izan dugu estatua murgilduta dagoela ikustarazteko, krisi sakona duela estatuak, eta krisia lurraldetasunik eragindako krisia dela batez ere ikusi dugu. Ikusi dugu ere, hilabete hauetan ez direla gai izan ezer adosteko, eta estatuko herriei eta bertako herritarrei konponbide politikorik eta demokratikorik eskaintzeko ez daukatela ere. Hain da argia guzti hau, erreparorik gabe esan dutela beraiek, hauteskundeen errepikapenaren arrazoia, benetazko arrazoia, Euskal Herriko eta Kataluniako indar independentistek gobernua baldintzatzerik ez zutela nahi adierazi zutela, ez? Gauzak horrela, zer esan, Espainiko estatuko botere politikoek eta ekonomikoek ez bagaituzte nahi Madrilen, han egoteko arrazoi hobeagorik ez zaitela okurritzen momentu honetan. Gaur Kataloniak erakusten du beste zerk baino hobeto zer den eta zen norabide hartuko duen Espainiako estatuak. Berriro ere, 155. artikuloa indarrean jartzeko mehatxu etengabeak ditugu aurrean, berriro ere atxiloketak eta muntaia juridiko polizialak ikusten ari gara, indar polizialek hartutako herria da Kataluniakoa gaur egun, eta hautesontzi batzuk jartzeagatik preso politikoak eta erbesteratuak dituen herria da. Eta gainera, hurrengo egunean, etorriko da, guztiok espero dugun nolabaiteko sententzi ejemplarizante hori, eredugarri hori, eredugarria izango dena, horrela nahi dutela, demokraziaren bidean sakontzeko eta herritarrei galdetzeko asmoa duenari argi utzi nahi diotelako epai honen bidez zein izango den ondorioa. Honek esan nahi du Espainiako estatuak hautatu duela bizi duen egiturazko krisitik irtetzeko bidea. Eta bide hori da autoritarismoan sakontzea. Bere klase politikoaren azalkeria eta arduragabekeriaren kin batera, azken hilabeteotan Madriden egiaztatu ahal izan dugu izugarria dela Euskal Estatuak autoritarismoan eta bide antidemokratikoetan sakontzeko hartu duen norabidea. Horregatik, inoiz baino gehiago, Euskal Herritarrek ahots indartsua behar dute Madrilen, oinarrizko bere eskubide demokratikoak eta bere interesak defendatzeko. Ahots fidagarria eta zintzoa, inongo bazterkeriarik egin gabe, Euskal Herritar guztiak entzun eta defendatuko dituena. Euskal Herria Bilduk erakutsi du fidatzeko modukoak garela eta emandako hitza betetzen dugula. Gure jardun politikoaren ardatza Euskal Herritarren eskubide politikoak, sozialak eta ekonomikoak defendatzea eta aldarrikatzea dela frogatu dugu. Gogoratuko duzuen bezala, Euskal Herria Bilduren botoi esker onartu ziren dekretu sozialak, prest egon gara, eta horrela azaldu dugu, behin da berriro, gobernu aurrerakoi baten osaketa, besteko, horrela egin dugu Madrilen, gure esku egon den leku guztietan, Nafarroan edo Errioxan, Arabako Errioxan esaterako, frogatu dugu Espainiako eskuina geratzeko gai garela eta horretara joan garela, eta, zer esango dizuet, aspaldi honetan euskal politikagintzan hain eskasian dagoen zerbait, eta zer esanik ez, Espainiako politikagintzan erakutsi dugu EH Bilduk esandakoa egiten duela eta egiten duena esaten duela, ez. Laburbilduz, Espainiako estatuak hartzen duen norantza autoritario eta antidemokratikoa geratzeko gai izango den ahots indartsua behar dute Euskal Herritarrek Madrilen.
Euskal Herritar guztien eskubideak eta interesak defendatuko dituena eta modu zintzoan jokatuko duena. Eta ahots hori Euskal Herria Bildurena da.